Bizitzeko beste modu bat baldin badago? Txantrean, Txatok eta bere uzokideen erkidegoak fatxadak berritu dituzte iraunkorragoak izateko. Mugitzeko beste modu bat baldin badago? Raulek auto elektrikoa eskuratu du, eta Maitane, bizikleta zibiltzen da egunerokoan. Erosteko beste modu bat baldin badago? Karamelo Vintagek jada egindu bat ekonomia zirkularrarekin, eta Jankok eta Laurak badakite modan jantzita joateko era iraunkorrago bat dagoela. Funtzionatzeko beste modu bat baldin badago? Solidus Bidekartek bere energia sortzen du eta diru asko aurrezten du fakturan. Elikatzeko beste modu bat baldin badago? Vicentek modu ekologikoan landatzen du eta Anderrek bertako eta sasoiko produktuak erosten ditu beti. Txato, Raúl, Maitane, Karamelo Vintage, Solidus Bidekart, Vicente, Ander, bat datoz. Ez du axola, herritarra edo enpresa bazara. Klima aldaketari eta energia transizioari buruzko foru lege berria, herritar guztiontzat da onuragarria. Begiratu, nafarroagrin.eus webgunean, neurri guztien gaineko informazioa eta zure eskura dauden diru laguntzena. Orain, beste modu bat badagoelako. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.